Inesa de Gaxen, pastoralaren aurkezpen ofiziala egin dute Bastidan. Xarnego eskualdean prestatzen ari diren pastorala euskaraz eta gaskoieraz idatzi dute lehen aldiz. Eta asteotan mustraketan murgilduak dira buru belarri. Aski untxa egira, hilantzen nahi da, eta jenti hasten da mini bat lotxatzen, eta karrikietan txartzen eta bertxetak heien barnatzen. Eta hortan haide eta haigia erraiten intenzionekin behar dutela eman bertxeta ikasteko hobikiago karguan egiten. Biziki unki garria da, azken aldean egun osoan egoniz eta mustraka batean, lehen mustrakan, eta biziki unkituan nintzen, eta egia da, jendeak ere emeki bere ganatzen duela tekstoa, bere abaliz bezala, eta bide hortan dira, eta uste dut hori biziki. Eta gainat egan dut idazlea ahantzi behar zela, baina ez dut uste ahantzten duten zen da beti tortzen zaizkit komentarioak egiterat eta gauzak erraiterat, eta uste dut hori nire prozesuaren parte senditzen iz. Xarnego eskualdeko 9 herritatik datoz partaideak, eta tokiko hizkuntzak bultzatzeaz gain, elkarren arteko harremanak josteko helburua du pastoralak. Jendeak senditzen du elkartasuna behar dela oraindik gehiago, hor arte pasatzen ditu egunak algarrekin, igandeak algarrekin, eta eguerritan bazkatzen dugu algarrekin ere, senditzen da hor oraindik gehiago elkartasunan behar eta algarrekin izaiteko beharra. Lau emanaldi izango direla jakinarazi dute aurkezpenean, ekainaren 15 eta 16an Bastidan bertan, eta irailaren 21 eta 22an Bardozen. Hor izanen da, zena hor bazteran, apalian, eta kaiderak izanen dira hemen dena aldapa juntan, eta hemen etxez inguraturik biziki edera izanen da hor erditan egitea. Nik uste dut Bastidako harima hemen dugula, eta Inesa de Gaxen gurekin izanen dela. Eta gure pastoral hau nahi dugu Inesa senditu gure ondoan dela oraindik, eta pastoral egunean hor izanen dela, eta indar emaiten Bastidan. Justuki, Inesa Gaxen, Pantxika Urruti eta Itxaro Borda biltzen dituen emazteak erakusketa ere hartuko du herriak. Eta pastoraletan emazteek hartu duten paperari buruzko mahai inguru bat ere antolatu dute maiatzaren 18an. Badu, ez dakit, nik 15 bat urte, pastoralaren mundua Siberun eta Siberutik kanpo arras aldatzen ari dela, bereziki emazten sartze horrekin, bai tekstoak idazten, bai erregent lan egiten, bai dantza irakasle, eta bar, eta hori berritasun handia da. Iraultza bat bezalanik dela errango nuke. Lau emanaldietarako txarteldegia irekia da jadanik Eloaso webgunean, 1000 lagunentzako tokia izango da Xarnegu pastoralaren emanaldi bakoitzean.